Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Badakizue kafearen ezaugarri nagusietako bat usaina dela. Esaten dute zaporearen 80% dela. Abestiak eskaini zaizkio usain horri, lurrinak eta kandelak saltzen dituzte aroma horrekin. Baina gaur ezin izango dugu kafea usaitu. Izan ere gaur otsailak 27 anosmiaren kontzientziaziorako eguna da. Oraindik ez ezagun xamarra denez, bereziki garrantzitsua da horrelako egunak ospatzea. Anosmia usaimenaren erabateko galera da. Aldi baterako edo modu iraunkorrean. Sintoma horrek eragin nabarmena izan dezake pazientearen bizi kalitatean. Izan ere, usaimena oso lotuta dago zaporearen pertzepzioarekin, memoriarekin, apetituarekin eta segurtasunarekin. Adibidez, kea edo egoera txarrean dauden elikagaiak detektatzen. Del olor a café y el placer que me provoca cuando te dejas ver. Esa sed como escalando una duna hacia el Magreb. Ese poder lo he visto solo en una sola mujer. Mamá, no te vayas nunca y que tu orgullo se lo gane una disculpa. Que si te marchas no te vayas con la culpa. Ah, mamá, no te vayas más. No te diré si lo haces te arrepentirás. Pero si lo haces hazlo seguro y nunca digas nunca, pero no vuelvas jamás. El canto a la vida. Anosmia batzutan genetikoa da, baina beste batzuetan saihestu egin daiteke eta horretarako honakoak gomendatzen dituzte. Saihestu produktu toksiko edo kutsatzaileen eta usain gogorren eraginpean luzaroan egotea, ondo hidratatu hau egunero, virusen aurkako txertoak aplikatu, adibidez gripearena edo covidarena, agente alergenoekin kontakturik ez izan, edo, hau oso garrantzitsua, ez sartu objekturik sudurretik. Kalkulatzen da 8 pertsonatik batek usaimenaren galeraren bat duela. Eta azterlan eta ikerketa batzuen arabera, 30 pertsonatik batek usaimenaren guztizko galera izan dezake. Aldiz, 15 pertsonatik batek dio unean ez dauden usainak hautematen dituztela. Usain fantasma bezala ezagutzen dira kasu hauek. Horiei buruz, ilusio optikoei buruz, baino gutxiago hitz egiten da. Hala ere, fantosmia pentsa zitekeena baino fenomeno arruntagoa da. Ze izen polita fantosmia, eh? Zer ziren haur gineneko udak, izozki urdin artean, argiak eskuan, mamuaren etxean, gauez sartzen ginenean. Beldurrez lagunaren ohean. Ba, anosmiaren beste mugan, badakizuen nork duen usaimenaren zentzua oso oso garatua? Ba, hartz polar orok. Animalien erresumako usaimenik zorrotzenetako bat omen dute, hartz hauek. Fokak kilometro batera baino gehiagora eta metro bat elurpean detektatzeko gai omen dira. Gaur da hartz polarraren nazioarteko eguna. Data garrantzitsua da espezie boteretsu eta aldi berean hauskor honek dituen erronkei buruz kontzientziatzeko. Izan ere, habitata galtzea eta legez kanpoko ehiza bezalako arriskuei aurre egin behar die espezie honek. Badakizue hartz polarra izan zela galtzeko arriskuan egon zen lehen animalia espeziea? Ui. Gaur tamalez, espezie askoz gehiago dira. Horregatik, aurten gaurko kanpainak amak eta hartzkumeak babestean datza. Ze polita. Porque si sigues así, la vida te dará una lección muy importante que aprenderás. Quizá puedas sonreír a la rutina que me aprieta por el costado con aires de viento. La vida es un maravilloso y espléndido recuerdo. Gobernuz kanpoko hainbat erakunde ari dira etengabe hartz polarren alde lanean eta beraien lana omentzeko eguna ere bada gaurkoa. Omenaldi bikoitza izan ere gaur gobernuz kanpoko erakundeen mundu eguna da. Marcis Liors Skadmanis unibertsitateko ikasleak sortu zuen 2010ean nazioarteko zuzenbidean eta GKEn legedian maisutza egiten ari zela. Gobernuz kanpoko erakundeak irabazi asmorik gabeko elkarteak dira eta gizateriaren garapena, giza laguntza eskaintzea, herritarren giza eskubideak eta adierazpen askatasuna oinarrizko eskubide bezala aldarrikatzea eta ingurumenaren aldeko ekimenak babestea dira besteren artean beraien helburuetako batzuk. Izen asko bota genitzake gobernuz kanpoko erakundeen adibide modura. Zoritxarrez, munduko leku askotan beraien jarduna geroz eta ezinbestekoagoa bihurtzen ari da eta hemendik jaso dezatela gure miresmen, babes eta animo osoa. Gobernuz kanpoko erakundeen jarduna garrantzitsua izan den eta izango den eremuetako bat Saharako Errepublika Arabiar Demokratikoa da. Hain justu ere, gaur bete dira 50 urte Mendebaldeko Saharak independentzia aldarrikatu zuenetik. Espainiak Saharako bere koloniatik alde egin ondoren 1976an Marokok eta Mauritaniak okupatu zuten. Fronte Polisarioak abiatutako nazio askapeneko gerraren ondorioz 1979an Mauritaniak lur horretatik alde egin zuen eta Marokoren esku utzi zuen eskualde osoa. Fronte Polisarioak independentzia aldarrikatu zuen ondoren. Urtemuga honek Saharar herriak nazioarteko zuzenbidean eta Nazio Batuen ebazpenetan oinarrituta bere etorkizuna libreki erabakitzeko duen eskubidea agerian uzten du berriro ere. Aldi berean, egun aproposa da salatzeko Mendebaldeko Sahararen okupazioa, bertako baliabide naturalen legez kanpoko ustiapena eta lurraldean eta errefuxiatuen aurka gertatzen diren giza eskubideen urraketak. 50 euskal erakundek baino gehiago Karabako SEADEN lagunen elkarteak eta Euskadiko Saharar ordezkaritzak sustatutako Saharako Errepublika Arabiar Demokratikoaren 50 urte Saharar estatua eraikitzen manifestua sinatu dute. Bihotza hitzez goxatu. Esaidazu zu ere oroiminez hitzartu, ta distantziaren hautsak mintzen al zaitu. Haien berak hartzen gaitu. Bart amets bat izan nuen. Kontaidazu. Bueno, honen harira ekintza berezia antolatu dute Eusko Legebiltzarrean urteurren honen harira, eta horregatik Iñigo gaur ez dago gurean, han egongo baita ekitaldi horretan, hara bidali dugu eta pozik joan da gainera. Guk hala ere saio ederra egingo dugu, eh? Gurean izango da Izaro eta Ficoban egingo duen aurkezpen kontzertuaz hitz egingo digu. Arkitektura badator. Eta nola oraindik diskoaren abestirik ez dugun entzun, ba abesti zahar bat entzun beharko dugu. Bueno, ederra gainera. Mintzo zen errekari, xorieri mintzo zen errekari, xorieri mintzo zen xoro batentzat zaukaten, xorieri mintzo zen errekari, xorieri mintzo zen errekari, xorieri mintzo zen errekari, oihaneko zuhaitzeri ta zeruko izarreri, mintzo zen haizeri, xoro batentzat zaukaten. Nabari da bai ostirala dela, eta nabari da jendea entrenatzen ari dela ere. Igandean egingo baita Lilatoiaren 36. edizioa. Kirolaren bitartez emakumeen ahalkundetza lortu nahi duen ekitaldiak korrikalari hasi berrientzat eta esperientziadun kirolarien topagunea izango da. Antolatzaileenekin hitz egingo dugu. Ez dizkiegu minutu asko lapurtuko, lanpetuta ibiliko dira eta, baina ea zer kontatzen diguten aurtengo edizioari buruz. Eta kafe hutsa ere hartuko dugu, eh? Gaur Nagore Gonzalez aktorearekin arituko gara bere ibilbideaz hizketan. Ui, ze ondo. Eta Pablo Azpiri elkarrizketatuko dugu. Aipatu dugu gobernuz kanpoko erakundeen eguna dela eta bera boluntario gisa aritzen denez bere esperientzia ezagutu nahi dugu. Eta askoz ere kontu gehiago, ez dago, Juri? Bai, noski, beti hor izaten dugu, ez? Viktoriar garaiko joera toksikoak eta gustatzen zaizkigu eta agian tarte bat eskainiko diogu, bai, ikusiko dugu. Otsailak 27 ditu eta ostirala da. Ongi etorri guztioi bigarren kafera. Zuekin, Eneko Iturbe Otamendi, egun on. Egun on, bai. Eta zuekin, Oihana Maritorena Genbe, egun on. Egun on, bai. Hau da profesionaltasuna, eh? Zuek zarete irratia. Oh! Bueno, tira, eta ni Goiuri Zeizarandia naiz, eh? Esan bezala ongi etorri guztioi bigarren kafera, otsailako 27 ditu, goizak 10:20 puntu puntuan, gu hemen hiru gara, txatean gehiago, eta zuekin emango ditugu hurrengo orduak. Eta Olaia Intziarteren zenbat okupatzen du abestia entzuten ari gara, nik atzo natxoak afaldu nituelako, eta afarian aritu ginelako. Goazen, Nacho! Zenbat okupatzen du ukiezin denak, ez du toki bera, ez du toki bera, amorante nojatzea. Egunero bezala maite dutekin emango diogu hasiera saioari, baina maite dutak elkar banatu aurretik mezu bat daukagu hemen oso garrantzitsua. Idatzi dute txatean, atzoko partez zorionak June Romatet. Egia da, atzo June Romatet Ibargurenen urtebetetze eguna izan zen. Astelehenean aritu ginen, bere urtebetetzearen data asmatu nahian, ze estudio honetan, inork ez zuen oroitzen zehazki ze egunetan zen, bagenekien laster zirela, baina ez genekien ze egun, eta bueno, aritu ginen eta azkenean deskubritu genuen, ostegunean zirela atzoko egunez, bere urtebetetze eguna zela atzokoa, eta bueno, irratian ez genuen esan, zoriondu genuen, irratitik kanpo, baina bigarren kafean ez genuen aipatu, eta merezi du gure Junek, merezi du zoriontza. Kantu labur honek ez du toki bera, ezin du eduki lagunen hauetan, gorraren eskuetan. Ez du toki. Eta denbora emango dizuet zuen maite duta pentsatzeko, Oihana eta Eneko, beraz, txateko maite dutekin hasiko naiz, ze hemen oso interesgarria iruditu zait, hementxe kontatu digutena. Nere maite duta da hilabetean behin aniztasunaren mahaia egiten dugu, eta atzo, martxoak 21ean sindrome Downaren egunaren harira, bideoak egin zituzen, eta galtzerdi desberdinekin argazkiak egin genituen. Ze ederra, bi galtzerdi diferente, badakizue, bihurtu dela, ohikoa azken urteetan, ez dakit noiztik, baina Down sindromearen egunaren harira pixka bat kontzientziazioa egiteko eta hedapena egiteko, bi galtzerdi desberdin janztea, ez? Aniztasunaren, erakusle gisa. Eta begira, antza denez, atzo ibili ziren hemen galtzerdi desberdinekin jolasean, eta aizu, ederra ekimena, eta ederra galtzerdi desberdinak eramatea. Gero elkarrizketatuko dugun pertsona batek niri errieta egiten dit galtzerdi ezberdinak. Eramaten dituzunean? Eramaten ditudanean. Baina hemendik aurrera esango diot, kontzienteki egindako hautu bat. Lasai bezain adi, adi bezain lasai. Eta bide batez idatzi dute ederra Enekoren planta. Oh, Eneko. Guau. Bere planta, ze Zure planta, zure ez dakit. Ah, itxura. Zure itxura, zure saber estarra, zure Ba, orduan eskerrik asko. Bai. Lurretan. Tira Eneko eta nola zuri hementxe losintxak botatzen dizkizuten, zuk kontatu zer maite duzun. Zer maite dudan, normalen ez da bestaldetik hasten, ala Hemen ez dago Ez dago, ez da. Ez, gaur ez. Batzutan, Oso ondo, ah, bale. eskerrik asko. Ados. Ba, bueno, nere maite duta da, ba, bueno, bi pertsona ezberdinak liburu bat bera irakurtzen dutenean, ba, beraiek buruan imajinatzen duten irudia edo iruditegi hori espazioa desberdina dela. Eta niri gustatzen zait, jo, nola bi pertsonak gauza bera, modu desberdinetan interpretatu dezaketen. Ze polita den hori, ez? Ba, Bai. oso polita bida. Etorri zait burura, orain estrenatu berri dute pelikula bat, Gailur ekaiztsuak, Wuthering Heights, Ah, Bai. Margot Robbie eta Jacob Elordi, gure euskaldunik euskaldunena. Jacob Elordi. Jacob Elordi agertzen diren, pelikula eta liburu batean oinarrituta dago. Bai. Eta Emerald Fennellek, zuzendu du, eta, ba, fijatzen bazarete, izenburua kakotx tartean jarri du. Hau da, pelikularen izenburua da gailur ekaiztsuak, baina kakotx artean, eta berak azaldu du kakotx horiek garrantzitsuak direla, ze berak egin duela liburuaren bere interpretazioa. Baina zuk agian irakurri duzu, ba, Bronteren gailur ekaiztsuak, eta zuk beste zerbait irudikatu duzu, eta horregatik berak esaten zuen, ba, kakotx horiek direla liburuaren nik egiten dudan irakurketa. Eta hau da nere bertsioa, ez da liburuaren, ba, egokitzapen 100%, zuzena edo erreala, are gehiago, berak esaten zuen ezin dela egin liburuaren egokitzapen, ba, horrela, 100% erreal bat, ze zuk esaten zenuen bezala Eneko, nik irakurri dut liburua eta gauza bat ikusten dut hemen, eta zuk irakurri duzu eta beste bat ikusten duzu, eta bietako zein da egiazkoa, ba, biak dira. Eta hori etorri zait burura, Eneko. Ba, bai. Zalantza guztiak argitzen. Bihar kantatu ezin gaur kantuan nauzu zara nahi. Eta zuk, Oihana, zer maite duzu? Ba, lotuko dut pixkat gaurko efemeride horietako batekin, ez, gobernuz kanpoko erakundeekin. Uste dut askotan beraiek egiten duten lana beste norbaitek ere egin beharko lukeela, baina zoritxarrez, ba, ez da egiten. Eta orduan eskaini nahiko nieke, zuk esan duzu, ez, ba, gure babesa eta hori guztia, baina maite duta gobernuz kanpoko erakundeetan lan egiten duten guztiei, ez? Askotan bolondresak dira horietako asko, justu aste honetan nik euskarako saioak ematen ditut eskolak eta erretiratu talde bat daukat, eta bertan badago pertsona bat gobernuz kanpoko erakunde batean lan egiten duena, eta justu aipatu digu aste honetan Saharan egon direla justu duela gutxi, ez? Eta pixkat gainera ez lotuta ba Sahararen, 50. urteurrenarekin eta abar. Eta, nola hitz egiten zuen, ez, ze lan egiten duten, ze gogorra izan zen, ez, bertara joatea ere, eta uste dut askotan, ez, kritikatu ere egiten direla gobernuz kanpo, ah, dirua auskalo gero nola iristen den, ez, eta horrelakoak, eta ze erresa den hori esatea, baina gero ez duzu zuk ezer egiten, ez. Orduan, uste dut, Egongo dira gauza txar batzuk ere, a ber, denak ez gara perfektuak, eta gauzak beti hobetu daitezke. Baina uste dut egiten duten lana oro har oso oso handia dela, ezinbestekoa zoritxarrez beste norbaitek egiten ez duelako, edo beste modu batera esplotatzen dugulako, edo guk geuk eragiten dugulako egoeraren bat. Beraz, hor ere gure ardura nik uste dut hartu beharko genukeela. Eta Etiopia ere aipatu genuen iaz, kafearekin, gaur ere kafearena usaimenarekin lotu duzue, nik bertan ezagutu nuen Angel Olaran, eta Angel Olaranek egiten duen lana ere adibidez izugarria da. Orduan pixkat, horrelako pertsonei nere gaurko maite duta, eta eskerrak eman, beraiei esker, ez, lekutxo batzuetan, jendeak bizitza hobe bat daukalako, eta horixe, eskerrik asko. Kabitzen dira zuen egietan. Egun sentiak ezin digu gau alaitu aurpegia. Gure neurrira nahi genuke gaur neurririk ez duen zauria. Eta nik ere elkarbanatu beharko dut nere maite duta. Begira, ba, nere gaurko maite duta ez dakit, maite duta den, besarkada virtual bat den, erregu bat den, edo zer, baina bueno, kontatu izan dut, irratian nere bikotearen aita gaizki dagoela, eta gaur, nere aita ginarrebak gaur du, oraintxe bertan ari da bere lehenengo kimio sesioa jasotzen, eta hemendik besarkada bat bidali nahi diot familia osoari, eta animo asko, eta ea nola joaten den, ze nik ez dut inoiz jaso zorionez kimio, saio bat, eta orduan ez dakit zer sentitzen den, eta ez dakit nolako izaten den, orduan uste dut ez jakitasun handia dugula inguruan, baina espero dut ondo joatea, eta hemendik zorte on. Bete zaizkigu gaurkoan edalontzia. Nola zaintzen da irrifarra. Hor kanpoan dena gerra bada. Bihar dena bukatuko bada. Maita zaitezte ez bada. Itsaso bat zeharkatzen dabilenak ez du zure aurka ezer. Itsaso bat zeharkatzen dabilenak ez du zure aurka ezer. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Zatoz bihurtzera lo ezinak nagi. Mamuak izara eta hitzak ara. Ostirala da, esan dugu asteburuari begira jarri garela jada, nabaritzen dela giroan, badatorrela asteburua, guretzat behintzat ez dugula lanik egin behar asteburu honetan, beste entzule askoak agian lana izango dute eta haserretu egongo dira guk esaten dugunean ostirala iritsi dela, baino plan ugari ditugu, gero arte eszenikoen agenda aztertuko dugu Oihana Maritonenarekin, baina badago hemen plan bat bereziki gustatzen zaidana eta aipatu nahiko nukeena, ze urtero errepikatzen da eta urtero eskaini nahi izaten diogu tartetxo bat, Eta gaurkoan ere, halaxe izango da. Badakizue, bigarren kafean igandeak aldarrikatu zaleak garela. <laughs> Oso gainera. Ez zaigu gustatzen jendeak esaten duenean, ai, igandeak oso tristeak dira, ze igandean ja, ba, larunbata ze ona den, baina igandean ja hasten zara astelehenarekin pentsatzen, eta ze tristeak diren igandeak, ez. Gu igandeak aldarrikatu zaleak gara, eta plan ezin hobe bat daukagu igande honetarako, eta plan hori da, nola ez, Lilatoia. Martxoaren 1ean Lilatoi lasterketaren 36. edizioa izango da Donostian, eta 6.500 emakume inguruk hartuko dute parte 5 kilometroko lasterketa herrikoi honetan. Imaginatu zaitut arnas kantuka. Nire gorputz gainean erdikatuka. Eta iristen denean lasterketa hau beti iristen da une berezi bat, ze Donostian ospatzen da bai, baina Euskal Herri osoko jendea gerturatzen da, eta niri oso une berezia iruditzen zait, adibidez nere kasuan Tolosan trena hartzen dudanean Donostira joateko eta topo egiten dudanean kamiseta arroxaz jantzitako emakumeekin, ezagutzen ez ditudan emakumeekin, baina sortzen da nolabaiteko konplizitatea gure artean, ze badakigu nora goazen, badakigu zertara goazen eta badakigu are garrantzitsuago zergatik goazen. Ematen badizu, ez egon. Ordu gutxi falta dira aurtengo ediziorako eta jakin nahi dugu antolatzaileak zer moduz dauden, zer gertatuko den aurten eta nolakoa izango den edizio hau. Beraz, telefonoaren beste aldean dugu Ixmene Lilatoiaren antolatzaileetako bat. Egun on, Ixmene? Egun on, zer moduz? Ondo, gu ondo gaude, zu urduri zaude? <laughs> Bueno, urteroko urduritasuna, baino horre gehiena gogoak. <laughs> Bueno, askoz hobeto, gogoz beteta egotea urduri egotea baino, aipatu dut nik 6.500 emakume, izugarria da lortzen duzuena urtetik urtera, geroz eta emakume gehiago urtero entzuten ari gara, errepikatzen direla zenbaki hauek, 5.000tik gorako langa gaindituta, sortu zenetik zenbat aldatu den, ez? 1990ean, oker ez banago, 130 parte hartzaile izan ziren, orain 6.000tik gora, bertigo pixka bat sentitzen duzue? Pixkat bai, azkenen responsabilidade handia da hainbeste jende etortzea lasterketara, baina oso egun polita da. Objektiboa argi daukagu eta garrantzitsuena ospatzea. Emakume horiek hasi zutena, gaur egun lortzen jarraitzen duguna eta horixe, festa bat izatea. Festa bat da, lasterketa herrikoia dela aipatu dut nik, eta hor garrantzitsua iruditzen zait, azpimarra egitea horretan, ez? Ze hau ez da korrikalari profesionalentzako topagune bat, hau, bueno, izan daiteke, baina bada korrikalari hasi berrientzako espazioa baita ere, ez da, Ixmene? Bai, gure helburua karrera honekin da edozein pertsonak egin dezakeen lasterketa bat izatea, motibatzeko puntu bat izatea eta edozein adin, nivel, edozein pertsonak egitea. Ze izaten da horrelako lasterketa bat antolatzen duzuenean, ba, oztopo nagusia edo zailtasun handiena non topatzen duzue hori? Bueno, azkenean jende asko da, jende asko gestionatu behar da, baino, bai, bueno, gero azkenean eguna iristean <laughs> denak merezi du. <laughs> Ibilbidea oker ez banago, 5 kilometrokoa da, ez? Urtero bezala bulebarretik abiatuta. Hori da. Aurten aldaketa txiki bat dago, lehen jun eta etorria Zurriola zubitik egiten zan, eta orain jun ingo da Santa Katalina zubitik eta buelta Zurriola zubitik. Aldaketa hori, ba, bueno, nahi zenutelako berrikuntzaren bat gehitu nahi zenutelako da, edo zerbaitek bultzatuta? Bueno, beste urtetan Zurriola zubian jende gehiegi elkartzen zan, orduan hobeto joateko eta ez arazorik egoteko, ba, ea horrela hobeto funtzionatzen duen. <laughs> Beste gauza batzuk aldiz, errepikatu egingo dituzue, oker ez banago, zumba saioa, aurreko urteetan ere izan dena, egongo da. Hori da, 9:30 bulebarren. Hor berotzeko, giharrak askatzeko eta korrika egiteko, ba, Oihana, ze uste duzu? Ni agian korrika egitera ez, baina zumbakora animatzen naiz. Posible da? Bai, noski, denak ongi etorriak. Bueno, aipatu dugu ez dela beste edozein lasterketa bezala, ez? Emakumeon ahalduntzeko ariketa bat badela, emakumezkoen lasterketa jada oso ezaguna dela, baina lasterketa solidario bat ere bada. Hori da. Aurten dortsal bakoitzaren euro solidarioa Akabe elkartearentzat izango da, eta bueno, bertan egongo dira baita bisibilizatzeko. Ba, aipatu dugu ez genizula minutu gehiegi lapurtu nahi, ze antolakuntzarekin tope egongo zaretela. Nik bai galdera bat egin nahi nizudala, Ixmene, ja pertsonalki, ea, ba, liratoiaren eguna izaten delako, ba, bueno, une asko dituelako, jakin nahi nuke zein den zure une gogokoena. Niretzako unerik politena, helmugara iristen, pertsonak helmugara iristean da, azkenen hor irrifarrak ospakizuna benetan bizitzen da, eta momentu hoi oso polita da. Ba, ziur naiz, igande hontakoa ere ederra izango dela. Azkeneko galdera bat daukat, izena emateak itxita daude, hau da, jada izena eman ez duenak izena eman dezake edo jada ez? Ez, ja itxita daude. Itxita. Hilabete baino gutxiago bukatu zian dortxalak eta ja imposible. Bueno, ba, dortxalik ez baduzue, nik badut nerea, dortxalik ez baduzue, hurrengo urterako gorde data, eta hantxe ikusiko dugu elkar. Bueno, Ixmene, zorte on! Hori da. Mila esker. Ondo. Zuei baita korrika. Eskerrik asko. Beste bat arte, agur. Agur. Entzulei gardentasuna zor diegu. Bai, Ze hala da. pasatzen da, ba, Goiuri? Zintzotasunez jokatu beharra daukat. Bota, bota. Zer Kontatu diot oraintxe bertan Ixmene gure gonbidatuari nik dortxala erosita dudala, lilatoiarentzako. Eta beroketak eta dana egiten ari Bai, zarela, eta prestatzen dana, hasi ez? zarela, eta hori dena. Berak zorte ona Opa dizu, opa esan du. Zorte on Goiuri korrika egiterako orduan. Arazo bat daukat. Opa, ze arazo? Zein da arazoa? Larunbatean ezkontza bat dudala. Eta? Luzatu daitekela kontua. Eta? Eta zein da arazoa? Ba, igandean 9:30etan Donostiko bulebarrean zumba egiteko komeriak aurreikusten ditudala. Bai, baina jarraipena izan dezake, ez? Ezkontzaren girotik, txak, txak, zumba eta gero korrika. Primera. Bai, hori da. Etxetik pasa gabe? Bueno, Bueno. Takoiekin? Bueno, a ber, pasa zaitezke arropa aldatzerat. Hemengo gazteren bat hola etorri zen ia ia lanea haien autoritan, eh? Ez dakit, hola dutxa azkar bat, txik, siesta txiki txiki bat. Egia da, hori egia da. Bueno, bestela, aste hauetan bezala, ba, bueno, dorsal bat ez zozkatze du. Bueno, ez da txarra, eh? Bai, baina nere dortxala da. Ja, egia da hori ere. Bueno, kontatuko dizuet astelehenean. Ea zer egiten duzun Ea zer egiten dudan, Oso ondo. Agian animatu dugu, Eneko, eh? Claro. Ze, ez dakit, A ber. Ega, sekulako presioa sentitzen ari naiz, hemen bat-batean. Bueno, ez zerbaitegatik eman zenuen izena? Bueno, izena ematen dut urtero joaten naizelako, eta sinisten dudalako kausan, eta babestu nahi dudalako Hori ere ondo dago, lasterketa. hori ere ondo dago, bai. Eneko, Oihan uste dut zuk hau entzun didazula noizbait, Enekok, ez du jakingo. Lehen lilatoian beste modalitate bat zegoen. Patinekin, lila roller Ah, bai. izena zuen. Eta, Ez dakit egia esan. nik urte batean izena eman nuen eta patinetan egin nuen lilatoia. Ba, hurrengo egunean iragarri zuten. Jada ez zela gehiago egingo <laughs> lila roller modalitatea, eta nire familian koplak atera zizkidaten. Nik ez nuen ezer egin, <laughs> disfrutatu nuen, baina antza denez erabaki zuten, ez dakit zer erabaki zuten egia esan, baina nire familian sekulako bromak egiten dizkidate esanez nik izorratu nuela lila roller modalitatea. Oin ere koplak ateako dizkizute joaten ez bazea, eh? Bai, Uste dut. egia da. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Beste libururen atzean eskuta zaitez, baina hainbeste hitzekin ez dakizu nor zaren. Etorri eta esango dizut nola itzultzen den. Hizkuntza bakar batean ea ondo ulertzen den, helburua garbi gorrotatzea ahal den. Dakidanetan esango dizut nola ez. Hasi berri isilik. Duela 2 urte Lizar Begoñak idatzi zuen: paisaien antzera mugituko gara arkitektura orotan, udaberri hasierako usainez, munduen bilkura handienean. Suntsitu nazazu albazu. Bizizaleen omenez, mozkorturik kantatuko dugu eta opera baten tankerako negarraldiekin bukatuko ditugu arratsaldeak. Zugandik salbu. Botere urridunak edozein botere gose, bi esku izan ta biak olio. Lizar Begoñak dioen bezala, udaberri hasierako usainarekin iragarri zigun Izaro Andresek badatorrela bere hurrengo diskoa eta bazetorrela kontzertu berezi bat Ficoban egingo duela Irunen eta berezia izango dela eta ez dela kontzertu soil bat izango. Ez dakit olerki honek dioen bezala, opera baten tankerako negarraldia izango den eta ez dakit munduko bilkura handiena izango den. Baina jende asko bilduko dela, hori zalantzarik ez izan. Eta guk honen inguruan pixka bat gehiago jakin nahi genuenez, Izaro dugu telefonoaren beste aldean. Egun on, Izaro? Egun on. Uste duzu munduko bilkura handiena izango dela Ficobakoa? Ez dut uste munduko bilkura handiena izango dela Ficobakoa. Baina, bueno, igual onena, bai, igual onena. Urduri zaude, asko falta da, hilabete asko falta dira oraindik, baina urduri zaude? Pixkat urduri bai, egia esan badalako pixkat esperimentu bat guretzako be bai, kontzertu ez gain, kontzertua eraikitzeko modu bat plazaratzie, baina be bai lasaitzen hau aldi berien horrek, sentitzeak jendea egongo dalan gurekin, elkarrekin horrek beti lasaitzen hau pila bat. Izango da, aipatu dugu, Ficoban, lehenengo kontzertu berezi hau, eta antolatu dituzu tailerrak, egongo da erakusketa bat, baina pentsatu dugu hau guztia azaltzeko agian gurera etorri behar duzula, ezta? Opa! Ba, igual bai, ez da? Nik uste dut hemen gauza asko daudela, guk Jakin nahi dugula arkitektura zer izango den eta guk nola gure estudioari laborategi deitzen diogun, ba hori pixka bat bada arkitektura egiteko modu bat, ez? Laborategietan eraikitzen dira gauzak, sortzen dira gauzak eta ba, agian pentsatu dugu aurrez aurre kontatzen badizkiguzu gauzak, ba, politagoa izango dela. Ba, ni oso pozik, adibidez ni datorren astean nahiko libre nabil. Epa, epa! Nola bueno. daukazu ostirala? Oiana, guk antolatu behar dugu gure edukia, eta agian, claro, zuk ostirala nahi duzu, baina interesa daukat. Ah, claro, hemen Ikusi nahiko nuke Izaro. Ah, bakoitza bere interesetik. Claro, Oiana, zuk egin duzu duela gutxi zure bizitzaren arkitektura prozesu propioa. Bai. Bai. Ba, daukazu Ez zabiltza ja egiten kanpuen. Hori da, claro, hori da, hori da. Ba, daukazu gomendiorik Izarorentzat. Uste dut primeran ingo dula. Bai. Bai, ze dauka goxotasun bat. Begira, egia esango dizut, ikusi nun pertsonan, nola adibidez nere txikitxoarekin ze jarrera polita eukizun, eta uste dut badaukala horretatik asko, uste dut maitasun asko daukala emateko, emango duela berak eta Aitorrek, eta uste dut oso oso polit biziko dutela, eta ziur nago baietz, eta gustatuko litzake ikustea ere egunen batian. Ze polita. Ze guai. Ba, orduan egin behar duguna da gero bueltan beste behin geratu. Hoxe, begira. Ja, umeekin. Hori. Eta beran Parke batean edo, agian. Plan polita, baina nik berriz esango dut, ostiralean ni hemen egongo naiz. Nahi, ba, ez du, hola, bueno, hor da aukera. Ez, broma da, bueno, Izaro, antolatu egin behar dugu guk gure hurrengo astea, eta jarriko dugu hitzordua gure estudioan zurekin egoteko eta arkitekturari buruz eta kontzertu berezi honen inguruan aritzeko. Beraz, gaurkoan iruditzen bazaizu, horrela utziko dugu kontua, aurrez aurre luze eta zabala arituko gara, baina galdera bat agurtu aurretik bai egin nahi dizudala. Bale, a ber, esan zuta. Zer iruditzen zaizu Janus Lesterrek iragarri duena? Gure Jokin Pinatxok, berak ere kontzertu bereziak iragarri ditu. Bai, eta gainera oso pozik nau, ze, claro, batzutan, hau, ez dakit, bueno, batzutan sentitzen dut ja industria hontan, zaharren zeran sartzen nabilela. Izaro, mesedez. Baina benetan ikusten ditudanien hauek, germenean, ez da hor, ernamuinean, eta lehenengo euskalduna, eta lehenengo kursal bat, eta bai eramaten naute nire lehenengoetara. Eta konektatzen dut pila bat emozio horrekin, eta ez dakit tripako zirrara horrekin, eta badakit super ondo joango jakola Janusi, eta asko izugarri pozten nau. Ze polita. Ba, nola entzuten ari gara, ez dakit zenbat denbora daramadan hemen, eta hemen Jokin Pinatxo ere entzun daiteke, baina bere diskoan ere egin zenuten kolaborazio bat, nola hartu arnasa izenekoa, beraz, Izaro, ondo iruditzen bazaizu, ba, zu agurtzeko abesti hori jarriko dugu. Zoragarri. Ba, muxu bat hemendik, esan bezala hitzordua jarriko dugu aurrez aurre zurekin egoteko eta jakin nahi dugu. Hau izan da, elkarrizketa baten arkitektura. Hori da, hori da. Hau da, gure dosierra, gero datorren astean jendeak ulertzeko, Hori da. Hori da, nola egiten den produkzioa. Hala, muxu bat, maja. Bai, aio. Muxu. Begirada bat pizteko argazkietan ondo nagola saltzeko. Nola hartu arnasa, airea falta bada. Minera ohitu denak ezin du, zein eroso zegoen oroitu. Minera ohitu denak ezin du. Ene Indiokerrek txatean galdera bat jarri du Izarorentzat eta ez dugu irakurri, baina nola Izarok esan duen bezala elkarrizketa baten arkitektura egin dugun, ba, hemen osagaiak biltzen ari gara datorren asterako. Beraz, Indioker galdera gehiago baldin badauzkazu, Bota lasai. bota, eta guk dena jasoko ditugu datorren asterako. Hori da, biltzen joango gara eta ja datorren astean egingo dizkiogu. Ezin du, zein eroso zegoen oroitu. Minera ohitu, denak ezin du, zein eroso zegoen. Tira, eta Izarorekin Jokin Pinatxo eta Janus Lester proiektua aipatu dugunez, ba, esango diogu gure entzulei baita ere, ze agian norbaitek ez daki zertaz ari ginen. Janus Lesterrek iragarri ditu bi kontzertu oso handi, beraientzat mugarri izango diren, ez? Izarok esaten zuen bezala, lehenengo euskalduna eta lehenengo kurtsala izango dira beraientzat, bi data iragarri dituzte. Abenduaren 19an Bilbon egongo dira, Euskalduna Jauregian, eta abenduaren 26an Donostian, Kursaal auditorioan. Oker ez banago, Bilboko sarrerak atzo jarri zituzten salgai eta gaur 11:30etan jarriko dituzte Kursalekoak, beraz, garaiz zabiltzate, sartzeko, kuxkuxeatzeko webgunean, antolatzeko eta hitzordua egiteko, beraz, bagoaz pixkanaka urteko agenda kulturala osatzen, ze badakizue, ba, batzuentzat tamalez, beste batzuentzat zorionez, modan jarri dela aurreikuspen handiarekin iragartzea Izugarriarekin, bai. gauzak, eta agian ez dakizue zer egingo duzuen bihar otsailak 28, baina agian badakizue abenduaren 26an Kursalen egongo zaretela. Goizeko eguzki izpi berotan besarka nazazu. Bidearekin amestu duzula berriz esaidazu. Biharrak zer dakar, iragarpenek asmatzen ez badute nola jakingo dugu. Nora ez aibar, aurreikuspenik gabeko bidai hontan galdu nahi al duzu. Bi begi bi lore. Nik aldiz badakit zer egingo dudan bihar, zer egitea espero dudan igandean, eta zertara derrigortuko nauten, Enekok eta Oihanak ez, baino aipatu nahi nizuen eta entzuleekin elkarbanatu nahi nuen hitzordua jarrita dagoela bihar, larunbata, otsailak 28 gaueko 10etan, Bartzelonan Goya sarien banaketa egingo dela, eta euskal zinemak izendapen ugari dituela, beraz, aurtengoan bereziki adi egongo garela. Nik esan dizuet, ni ezkontza batean egongo naiz, eta ezingo naiz egon etxean, urtero egoten naizen bezala, ba, sari banaketa ikusten, eta ba, nere kuadernotxoarekin apuntatzen, ea nere iragarpenak errealitate bihurtzen diren, baina hurrengo egunean ikusiko dut gala, saiatuko naiz spoilerrik ez jaten, baina uste dut oso zaila izango dela. Bai, kasu horietan izaten da, bai. Adibidez, nik badakit, irabazten balin badu. Bueno, eske denek esan behar nuen, baina Kandido Urangak irabazten balin badu. Goya saria, ze Maspalomas pelikulan egindako lanarengatik izendapena jaso du. Nik badakit Kandidok saria irabazten balin badu, Iñigok sekulako festa antolatuko duela, eta ni nagoen jatetxetik ere entzungo dudala Iñigoren ospakizuna, ze badakizu, entzulek badakite sekulako ilusioa egin zigula. Izendapen guztiek egin digute ilusioa, Jose Ramon Oroizenak baita nola ez, interpretazio onenaren zilarrezko maskorra jaso zuen Donostiko zinemaldian eta orain Goya sarietara izendatuta dago berriro ere, baina Kandidorenak, ba, ez dakigu zergatik agian, zailagoa delako edo ez delako hain erresa izaten jakitea, antzeztaldeko aktore gisa, bueno, sail horretan nor izendatuko duten eta berak jaso zuen ohore hau, beraz, adi egongo gara, ez dira izendatu bakarrak, Patricia López Arnaiz emakumezko aktore onena jasotzekotan, dabil Los Domingosen egindako lanarengatik, baita Nagore Aranburu ere pelikula horretan antzeztaldeko emakumezko aktore onena sailean. Bueno, badakizue Los Domingos izan dela sekulako arrakasta izan duen pelikula eta baditugula hor hainbat izendapen eta euskal zinema emankorra izan dela kasu honetan. Gehiago ere badaude, Gehiago ere badaude. Adibidez, Gaua, Paul Urkijoren Gauak, jantzien diseinu onena, makillaje eta ile apaintzaile onena, eta efektu berezi onenak. Hiru kategoria horietan lehiatuko da, eta ikusiko dugu ea zer gertatzen den. Kantuan entzun zaudeten argitu zain, zaudeten argitu zain. Etor gaitezen elkarrekin, lurra jo behar baduzu, zurekin nagoela jakin. Inoiz iraultzen bazara, Gala Luis Tosar aktoreak eta Rigoberta Bandini aktorea eta musikariak aurkeztuko dute, eta Susan Sarandon estatubatuar aktoreak nazioarteko Goya jasoko du, eta Gonzalo Suarez zinemagile eta idazleari ohorezko Goya saria emango diote. Esan bezala hau guztia bihar izango da, larunbata, otsailak 28 gaueko 10etatik aurrera Bartzelonan egingo duten ekitaldi batean, eta guk astelehenero puri-purien sekzioa egiten dugu, telesail eta pelikulei buruzkoa, eta hor helduko diogu honi bitartean, ospatu egingo dugu, festan egongo gara, eta apostuak ere egingo ditugu, ez pentsa, ze gustatzen zaigu guri horrela jolasean aritzea. Behingoz baretu dira, garai bateko ekaitzak. Harrapatu gaitu, gelditzeko oholtzak. Ihesi goaz, barrenera, urtzeko gorderik dauden izotzak. Baina norenak, norenak dira, ez ditut sentitzen nireak. Itsutu gaitu zure gorrotoaren keak. Inork ez du berdin egiten negar. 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 Eta horrela batzuekin eta besteekin hizketan iritsi gara goizeko 11etara, eta beraz azken ordua ezagutzeko unea iritsi da, prest daukagu Itxaso Leon Kareaga lankidea. Egun on, Itxaso. Egun on, Goiuri, eta egun on entzuleok. Frantziako estatuko 11 eta 15 milioi herritarren informazio medikoak dituen datu base bat pirateatu dutela jakin dugu. France 2 telebista kateak jakitera eman du, eta kasu batzuetan bide horren bidez kontsultatutako datu baseak zehatz mehatz jasotzen zuela dio espediente medikoa sentikorrak izan zitezkeen informazioekin ere. Pirateatze honen biktimen artean, katetik nortasunak zehaztu ez dituzten pertsona politiko ospetsuak daude, 2027ko presidentetzarako hautagaiak, zein segurtasun arduradunak besteak beste. Kazetariak pirata informatikoarekin harremanetan jarri dira, pirata horrek esan die Cegedim enpresatik datozela datuak, enpresa hori programa informatikoetan espezializatua dago, eta 25.000 kabinete medikori eta 500 osasun zentrori eskaintzen dizkie zerbitzuak. Cegedimek bere aldetik ez du oraingoz erreakzionatu France biren errevelazioen aurrean. Otsailaren erdialdean jakin zen halaber Frantziako altxor publikoko fitxategi bat lapurtu zutela 1,2 milioi banku konturen informazioarekin. Gobernuak zeharka onartu zuen epai bat eta Amélie de Montchalin orduko ogasun ministroaren ahotik adierazi zuen zaintza indartua eta erabateko gardentasuna behar direla euren sistemek erabat funtzionatu ez duten bakoitzean. Eta bestetik aipatuko dugu ere Tubacex taldeak 15,9 milioi euroko irabazi garbiekin itxi duela 2025a, hau da, aurreko ekitaldian baino 30,5% gutxiago eta 719,3 milioiko salmenta bateratuak izan ditu, 6,3% gutxiago, ahultasun orokorreko ingurune batek markatutako ekitaldian. Emaitza horiek argitaratu ondoren, Tubacexeko administrazio kontseiluak 6,4 milioi euroko dibidendua banatzeko proposamena egingo dio akziodunen batzar nagusiari. Dibidendu hori onartu egin behar dute eta akziodunari 40%ko payout ordainsari politika mantenduko zaio irabazi garbi doituaren gainean. Eta bestalde informazio. Praktikoa ere eguneratuko dugu, aipatuz Bilboko aldirietako C3 lineako trenak atzerapenak izaten ari direla goiz honetan, trenbideko seinaleztapenean izandako arazoen ondorioz. Oilargan eta Bidebieta Basauri arteko tartean gertatu da gorabehera, C3 lineak Bilbo Abando eta Urduña lotzen dituela esango dugu, eta trenbideko iturriek jakinarazi dutenez, arazoa zerbitzuaren ohiko erregulartasunean eragiten ari da eta tren zirkulazioan atzerapenak sortzen. Gainera, talde teknikoak matxura ahalik eta lasterren konpontzeko lanean ari dira, linean lehen bailen normaltasuna berreskuratzeko helburu. Horiek orain artekoak, trafikoan egoera lasaia dela ematen du, beraz besterik ez, 12:00 itzuliko gara informazioa berritzera. Ba, eskerrik asko Itxaso Leon, guk aurrera jarraituko dugu, aipatu dugun bezala gaur badelako gobernuz kanpoko erakundeen eguna eta gai horri heldu nahi diogu. Naiz irratia entzuten ari zara. Aldea, 82.2. Gasteiz eta Arabako Lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 84.6. Naiz Irratia. Begietan ikusi dut egia, berriz iltzatuta hemen erdian, baina hori ez zen gure zauria, zauria. Ez naiz hau esateko gai. Kanpoan denok gure zai. Mila bider esan nizun, hemen ez da ezer orain. Lehen ere esan dugu, hiru ginela hemen mahai honen bueltan, baina bai txatean eta baita laborategian jende gehiago zegoela eta iritsi da jende hau aurkezteko unea, ze Xabik gonbidatu bat ekarri digu gaur egun on, Xabi? Oh, ez zaitut entzuten, Xabi itxaron segundo bat. <laughs> A ber, hitz egin? Hola, hola. Ah, bai, orain bai entzuten zaitut. Berriz iltzatuta hemen erdian, baina hori ez zen gure zauria. Ba, lehen esan dugu, gobernuz kanpoko erakundeen eguna dela gaur, eta horren inguruan, ba, ekarri dugu hainbat elkartekin lanean edo elkarlanen ibili dan boluntario bat, Paula Espiri, egun on. Egun on. Jakinaren gainen gaude azken urtetan, GKE ezberdinekin aritu zeala elkarlanen, eta horietako bat Loiola Etxea elkartea da, Donostin, sede printzipala Donostin duena. Gizarte banaketa jasaten duten eta jasateko arriskun dauden pertsonei laguntzen die, o, bideratuta dagoen elkarte bat da. Eta konta iguzu, zu nolatan hasi zinen edo ze idea edo zerk bultzatu zituen lehen pauso hori eramatea? Bueno, ni Loiola Etxean hasi nintzen arte egia da, ni genula inoiz boluntariotzaekin, ez, bueno, konpromiso sozialakin zerikusia eduki zezakeen beste ezer egin. Eta beti hor neukan, ba, ez dakit, gogo hoi bezala, ez? Ni beti izan naiz konpromiso sozial handia izan dun pertsona bat, beti kejatu izan naiz munduan egoeraz, eta beti hitz egin izan dut. Ba, bueno, munduan dauden hainbat gauza aldatzeko beharraz, baina ikusten nun enula ezer egiten hori aldatzeko, ez? Ta unibertsitatean bitartez aukera zeon, ba, boluntariotza egiteko, eta aukera horien artean bat Loiola Etxea zan. Nik entzunda neukan Loiola Etxeak, ba, beste hainbat kolektiboekin lan egiteaz aparte, baita ere, presoekin egiten zula lan, eta nei kartzelan mundua edo presoena beti interesatu zaidan zerbait izan da, edo atentzioa eman diten zerbait izan da, ze egia da, ez enekila ordura arte asko, ez kartzelari buruz, ez presoen inguruan, nahiz eta gizartearen parte diren, eta kartzela ere nahiz eta presoen aurka daudenek, Askotan ahaztu egiten zaie kartzela ere zerbitzu publiko bat bada. Nik oso urrun ikusten nun kartzelan mundua eta nahi interesatzen zitzaidan, eta horregatik apuntatu nintzen, ba, pixka gertutik ezagutzeko ere. Eta behin sartua zinala Loiola Etxea elkarteakin, zein izan zure funtzioa? Gehiago zentratzen zinan jendeai laguntzen, jendean egunerokotasunean laguntzen, edota Loiola Etxeak antolatzen dituen, ba, pare bat bisita edo elkargune horiek antolatzen saiatzen zinan? Bueno, Loiola Etxeak leheno aipatu dut, hiru lerro dauzke. Bo, ez dakit zehazki esan duten, baina hiru lerro dauzke. Bata da justizia, hor presoekin egiten da lan, batez ere hirugarren graduan dauden presoekin eta baliabiderik ez duten presoekin. Gero da ospitalitateko lerroa, hor migratzaileekin egiten da lan, eta bestetik dago inklusioko lerroa, hor lan egiten da, ba, bazterketa sufritzeko arriskuan dauden kolektibo ezberdinekin hor, ba, kolektibo ezberdinak sartzen dira. Eta ni hasi nintzen ospitalitateko lerroan, hor nik deskubritu nun beste lerro batzuk zeudela eta hor hasi nintzen. Hor gehien bat zer egiten nuna zan, ba, hemen Tolosan etor berria zan Siriako familia bati lagundu eta bere egunerokotasunean laguntzen genien. Bai ni eta amak ere laguntzen zien. Nola laguntzen genien? Ba, bueno, ba, gizarteratze prozesu hoi ahalik eta emankorragoa egiten. Adibide bat jartzeagatik, dagoeneko arazorik ez daukate erderaz ondo moldatzen dialako, gurasoak eta euskeraz ere ondo moldatzen dira, behaien seme-alabak. Baina hasiera batean konplikatua egiten zitzaien adibidez medikua jutea eta ez dakit, errezeta bat eskatzea, medikamenturen bat eskatzea, orduan guk lagundu egiten genien eta hor, ba, bueno, ba, itzulketa lana edo Tutoretza lana. Bai, hori da. Akonpainamendu egiten genuen, bai. Eta zu, kontatzen ari zea, ze bizipen edo ze esperientzia eduki duzun, badago baten bat hola lehen impresioan edo betirako geldituko zaizuna? Esatezuna, puf, momentu hau edo une hau bizi det eta inoiz ez dut ahaztuko. Bai, esperientzia bat baino gehiago irakaspen bat jasoko nuke. Eta hau izan zen lehenengo egunen nei esan ziatena eta Loiola etxean daramadan denbora guzti hontan, ba, landu egin behar izan detena, hausnartu egin behar izan dut horren inguruan. Eta langile batek eman zian, eta ondorengoa da. Boluntariotza bat itea pentsatuta daukezunen, eta nik uste dut gaur egun importantea dela hori ere aldarrikatzea, eta boluntariotza bat itea pentsatuta daukan pertsona bati gogoraraztea, boluntariotza bat itea erabakitzen dezunen, ez zatoz mundua salbatzera, ez zea inorren salbatzailea. Ze hortikan abiatzen baldin bagea, zu pertsona horren gainetik jartzen ari zea. Eta pertsona hori ez da zu baino gutxiago. Ta gogorarazi behar diogu jendeari, eta guk hori eskatzen diogu baita gure boluntarioei, edo gure etorkizuneko boluntarioei, batzutan, boluntariotza egiteak ez duela eskatzen nahita zerbait egitea. Daukau barneratuta, boluntariotzarekin zerikusia dauken edozer, edo zaintzarekin edo laguntzarekin zerikusia dauken edozer, nahita zerbait egitea eskatzen duela. eta batzutan egotearekin, Bai, nahiko. egote hutsarekin nahikoa da. Bai, nik uste dut esaten ari zaren hori oso oso garrantzitsua dela eta askotan nahastu egin izan dela ere, ez? Askotan esaten dugu, ez? Egon naiz Afrikan ez dakit non zerbait egiten, ez? Nik adibidez Etiopian pasa nuen hilabete, eta egia da batzutan ere hori ikusten duzula, hemen nago eta nik egingo dut hau eta hau eta hau eta egingo dugu eta proposamenak, eta askotan da zuk esaten zenuena egotea, eta nik askotan hor ikusten nuen familia batzuekin, beraiekin etxean, beraiekin egote hutsa hori zen behar zutena, ez? Eta konpainia hori batzutan eta goxotasun bat eta beste zerbait, baina batzutan guk gure lekutik nahi dugu, ez? Eta askotan esaten dena, ez zazu zuk arrantzatu, emaizkiozu baliabideak edo lagundu edo irakatsi, ez dakite arrantzaran jartzeagatik adibide bat, hortan nola egin daiteke, baina gero bera izan dadila, ez, egiten duena, ze azkenean ematen du guk dakigula eta guk egingo dugu, baina ez da hori, ez? Eta uste dut esan duzun hori ezinbestekoa dela. Bai, eta garrantzitsua da komentatzen duzun hori, ze jarrera hori hartzen baldin badegu hasieratikan, beraien gainetik jartzen ari gea, paternalismoetan erortzen gea, eta horrek ez du laguntzen pertsona horren prozesuan. Pertsona horrek ikusi behar du gai dala autonomiaz eta independentziaz, ba, bere prozesuaren jaun da jabe izateko. Bai, Zuk baliabideak eman baizkiozu, bidea erakutsi behar bada, baina beak bidea egin dezala, beak bakarrik. Bai. Men aritu gea aldarrikapen bat in dezu hor, laguntza beharrezkoa dala, ez? Jendeak prest egon behar dula laguntzeko edo behintzat presentzialki holako jendeak laguntza behar dunak, ba, gaizki pasatzen duela eta hori. Eta begiratuta goi karguei edo goi karguetan dauden horiei, ze aldaketa o ze sisteman edo ze aldaketa egiteko eskatzen diozu? Galdera komplikatu da. Ba, egia esan ez dakit. Ni uste dut jendeak dagoeneko gauza asko aldarrikatzen ditula eta boteren dauden pertsonen aldetik erantzunik ez dugula jasotzen, ez? Behar bada, eskatuko niekena izango zan, ba, bueno, atentzio pixka jartzea, ba, boluntariotzan gaudenok eta bueno, orokorren ekimen sozial eta politikotan dauden pertsonok egiten ditugun aldarrikapenei atentzio pixka jartzea eta entzutea zer esaten dugun. Bakit asko eskatzea dala batzutan, baino hoi esango nieke. Eta orain, gizarteai gehiago begiratuta, adibidez, guk ez deula, bo, ni behintzat ez dutela inoiz elkarlanean, ez naizela elkarlanean aritu eta imaginatu, nahi dut sartu, lehen pauso hori eman nahi dut, zuk esaldi batean edo esaldi motz batean nola konbentzitu beharko ninduzuke, sartu, esperientzia ona da, jendeari laguntza jozu. Ba, bueno, erabiliko dut, ze nahiko nuke Loiola etxean parte hartzea, erabiliko dut guk Loiola etxean daukagun eslogana. Gure etxera datorrena bere etxean dago. Nik uste dut oso eslogan inklusiboa dala, eta baita ere, ba, bueno, gogoa pizten dula, jendeak proiektuan parte hartzeko. Mundu guztiak lekua dauke, mundu guztiak rol bat dauke, eta beti bilatzen dugu baita ea nola lagundu dezaken, guregana gerturatzen dan edonork. Beti dago moduren bat laguntzeko. Bueno, uste dut, entzuleak animatzeko oso aproposa izan dela elkarrizketa hau, ea animatzen diren, badakit asko arituko direla boluntariotzea egiteko modu asko daude, gaur aipatu dugu gobernuz kanpoko erakundeen eguna dela eta erakunde asko daude eta oso garrantzitsua da, denok bakoitzak bere aletxoa jar dezan. Eskerrik asko gurera etortzeagatik, Pablo. Zuei. Eskerrik asko egiten duzuen lanagatik baita ere, eta hartuko dugu beste batean bigarren kafe bat. Bai, eskerrik asko. Adorez eta gora egiten du ahal duen guztietan, baina ez du ezer ikusten. Empatia basoa mozten hasi da, eta zurekin amestu du gizonak. Zurekin, soilik zurekin, zurekin beti. Eta ez dago atzera bueltarik, ez da hemen jainkorik hau gelditzeko gai denik. Hitza hitz dio zeruko pintada handiak, hastear da ikastear dugun garai berria. Empatia basoa mozten hasi naiz, sexuarekin amestu dut orain. Zurekin, soilik zurekin, zurekin beti. Baina lehen ere esan dizugu asteburuari begira gaudela eta arte eszenikoen agenda prestatu duela Oihanak, beraz elkarbanatu nahi dugu zuekin, ze agian plan gabe zaudete. Ba nik plan mordoa proposatuko ditut. Gero bakoitzak ikus dezala. Zu Goiuri biharko ezingo duzu, baina agian gaur bai. Beraz, gaurkoekin hasiko naiz. Ondo iruditzen? Ba, oso ondo, bai. Bueno, gaur ez ziur beste zerbait izango duzula. Baina begira, Mosaik gaur dantzarekin hasiko naiz, eh? Normalan antzerkiarekin hasten naiz, eta esan dut gaur dantzarekin hasi nahi dut. Mosaik dantza ikuskizuna Gasteizko Felix Petit antzokian 7:30etan eskainiko du Miarritzeko Malanden baletak bere azken lan hau. You have an inner soul, so what? Lan hau astebururo uste dut esaten dugula edo aipatzen dugula, Larrua proiektuarena da, Gasteizko konpainiarena, eta gaur Elorrioko Arriola antzokian egongo dira arratsaldeko 8etan eta 40 urtetik gorako dantzarien balioa indartu edo, bueno, hortxe oholtzaratu nahi dute. Errimak bi oinetan lanaren azken emanaldia izango da. Ez dakit zenbat denbora egon diren, baina emanaldi dexente eginak izango dira. Ba, Ui, tristura puntu bat emango die, ez da? Bai, azken emanaldiak. Beti dauka hor zeo zer azken horrek. Bai, azkenengoa izango da nolabait nekea ja pixka bat gogoa ere bukatzeko neke Bai, guztiagatik, baina baita ere da, Bai, nostalgia, bai, denetari dauka. Ba, begira, nik gaur, barkatu Jana, ez dauka zerikusirik, baina nere buruan lotura egin dut, gaur itzuli behar ditut nere aurreko etxeko giltzak. Upa. Hau da, etxe batetik bestera igaro naiz, eta bueno, pues, abisatu behar nuen, aurreikuspen batekin, eta bueno, kontua da, jada banagoela nere etxe berrian bizitzen, baina oraindik ordaintzen ari nintzela aurreko etxea, eta gaur giltzak entregatu behar ditudala, eta nahiz eta etxe berrian egon, atzo joan nintzenean ja azken garbiketatxoa egitea, etxeko giltzak, ba, bueltatu aurretik, triste jarri nintzen. Bai, nik uste dut baduela horrek ere, ez, normala izango da. Bai. Eta orduan, azkeneko emanaldia esan duzunean, pentsatu dut, jo, ba, hoi ba, tristura puntua, Nahasketa bat egoten da, ez, hor. Bai. Ba, gainera leku berezian daukate, ez da, bueno, iruditzen zen neri Astigarragako Petritegi sagardotegian 7tan. Ah, ze tristura eta tristura orduan. Osteko Zea sagardotegi. goxo bat, eh? Bai, hor egongo da, egongo da, zeo zer. Ah. Eta antzerki pixka bat ere badugu proposamen gisa gaurko, Kaka, Baztango Arizkunean eskainiko dute 7etan, eta igandean berriz Oiartzunen egongo dira bertako landetxen arratsaldeko 7etan. Arizona lanarekin bueltaka jarraitzen dute Jon Plazaola eta Aitziber Garmendiak, eta Basauriko Sozial antzokian egongo dira 8etan gaur ostirala. Nor naizen baneki lana berriz, Zumaiako Aitamaren izango da 8etan eta larunbatean berriz Muxike Barrin, Getxon, arratsaldeko 8etan. Eta Tolosan bertan, gaur Leidorren arratsaldeko 8etan, La Mapacha konpainiaren Loren hizkuntza lana izango dugu eta igandean berriz Eibarko hezkuntza esparruan egongo dira atxaldeko 7etan. Ez dakit plana zeneukaten Tolosan bertan, Juri? Ezin dut. Beste zerbait, noski. Bai, ezin dut, baina banekien eta kartelak ikusi ditut, hola neoizko loreak, neoizko argiekin lore sortak osatuta bezala, eta badakit jendea joango dela, baina nik ezin dut. Hau pena. Bueno, beste batean izan beharko. Eureka lana berriz, Azpeitiako Soreasun eskainiko da 8etan, Mikel Bermejoren bakarrizketa lan hau, eta beste bakarrizketa batzuk. Agian agenda berezi bat prestatzen hasi beharko dugu bakarrizketen inguruan, ze egia da, ez? Modan jartzen ari dira, bai. Bai, ba, Bastero Kafe izena du, Basteron, Andoainen egingo diren bakarrizketen saio honek, 7:30etan izango da, eta ba, bakarrizketa ezberdinak eta jende ezberdina bertan. Bi baso bat ur, Barrundiako Garaion sorginunean eskainiko dute, geuretik sortuakeko lan hau, eta igandean Errenteriako Niesenen egongo dira 7etan. Beti gabiltza Garaionea joan behar dugula, irratsaio bat egin behar dugula sorgingunetik, hasiera batean aitzakia zen, interneteko konexioarekin agian arazoak izango genituela, gero ja esan ziguten horia Konpondu zutela. ez zela arazoa izango, eta hala ere oraindik ez gara joan. Eta orain zein da aitzakia edo zerk eragozten digu? Egunerokotasunak jan egiten gaituela Oihana. Bai, ba, bilatu beharko da. Joango gara. Bai, produkzio lanarekin hasi beharko duzu aurretik, eh? Hitzartuta Bai, hasi beharko daukagu, sorgingunera joatea, Eta? eta baita, gordailura. Gordailua Irunen, dago, hala eraikin nahiko moderno batean artelanez beteta dagoen, leku bat da, eta nik uste dut handik egin behar dugula Polita, eh? saioa, ze esan genien, bertako langileei joango ginela, eta gainera nola bigarren kafean askotan arte lapurreten inguruan hitz egin dugun, haien joan behar dugu eta zerbait lapurtu. Epa! Edo agian ez. Hobeto ez dut, ez. Bueno, Bai. nik saiatu nintzake ez Ez lapurtzen. lapurtzen, bai. Ados. Gero nahi duzuna egin, baina hola. Nahi baldin baduzu argazki bat atera eta ya está, horrekin ja, bueno, badakazu etxean. Vale, ez dut ezer esan. Era batera edo bestera. Ez que Goiuri asko gustatzen zaizkio holako lapurretak, eh? Bai, Horri oso buruz interesgarriak iruditzen zaizkit. Eta zuk bizi nahi duzu horietako bat. Hori da. Ezin bukatu esaldi bat leiho baten albo. Ba, norbere mundu intimoa Jesus Mari Irazú, lana Gabirian eskainiko du Mirari Martierenak, arratsaldeko 7:30etan edo 9:30etan leku batean ordutegi bat ikusi dut eta bestean bestea ordun. Ez naiz fio zein izango den. Gosearen arabera izango da Bai, agian. hori da, edo akaso bi ditu. Agian bi dira. Baina egia da bi lekutan, ba, ordutegi ezberdina topatu dudala. Orduan nahi duena Gabiriak hor kuxkuxea dezala eta topatuko du ordutegi zehatza. 7 urte lana hau esan genuen, ezta? Begira, Kandido Uranga bertan dago, oker ez banago, lan honetan gaur da, beraz biharko agian Bartzelonara hurbiltzeko aukera izango du. Ez dakit, bueno. Bermeoko Nestor Basterretxea aretoan arratsaldeko 8etan. Ring Plentziako Goñi portalean 6:30etan eskainiko du Ebaren alabak taldearen lan hau eskainiko da bertan, eta feminismoa eta bere kontraesanak aurrez aurre jarriko ditu umorezko lan honek. Organorik gabeko gorputz baten orroak lana berriz, Gasteizko Baratza aretoan eskainiko da 8etan, eta publikoaren parte hartze handia eskatzen duen lana omen da. Publikoak esaten duenaren arabera alde batera edo bestera joango delako performantza. Franco Poleon, Erriberako kulturgunean, Astigarragan eskainiko dute 7etan, eta Adrienne Bergson Johnson, Texasetik Euskal Herria salbatzera datorren emakumearen historia, Itsasoko Sanoki gelan 8:30etan. Agurtzen naiz orain. Ezin bada ez dugu eginen. Edo agian bai. Eta biharko proposamentxo batzuk, hasta el último baile, Amurrioko antzokian 8etan eskainiko dute Eba Guerreroren azken lana, denboraren iragaiteari buruz hitz egiten edo dantzan edo gorputza mugitzen diren lana. Txatxara, Gasteizko Baratza aretoan 8etan emakumeei zuzendutako pieza, Patas de Gansa kolektiboaren lana da, Eulalia Abaituaren erakusketa batetik abiatu omen ziren eta bertatik abiatuta hainbat emakumeren inguruko, bizitza edo historia edo kontatuko digute gorputzaren bidez. Etxea lana geuretik sortutakoa, Iñaki Fifek idatzia, Donostiako Gazte Eszenan eskainiko da 7:30etan, eta oker ez banago sarrerak agortuak daude, baina akaso azken momentukoren bat egon daiteke. Eta igandean, bestela beste aukera, Larrabetzura joatea, bertan egongo baitira. Amak lana berriz Mungiako Olalde aretoan izango da arratsaldeko 8etan, bertan izango gara, eta Renata Kamikaz kolektiboko Azkoitiko Baztartxo aretoan atxaldeko 7etan. Batzutan nere izena ahazten dut. Eta iganderako badaukagu zumba goizeko 9:30etan, gero lilatoia eta arratsalderan hola lasai lasai aretoren batera hurbil gaitezke. Kolapsoa adibidez, Usurbilen atxaldeko 6etan sortuko da, geuretik sortuakeko lana da hau ere, eta kasu honetan estreinaldia izango da. Jon Ander Urresti eta Matxalen de Pedro dira sortzaileak eta desazkundeari buruzko lana izango da. Tanttaka antzerki taldearen azken lana, Desobedienteak 18/98, Galdakaoko Torrezabal kulturgunean izango da 7etan, eta Voyage, Voyage, Gasteizko Baratza aretoan 8etan, ikusten duzue, ostirala, larunbat eta igande Gasteizko Baratza aretoan emanaldiak eskainiko dira, beraz, hortxe asteburu bete-betea duzue. Eta azkenik, trajea, Txalo antzerki konpainiaren azken estreinaldia, atzotik igandera arte egongo da, atzokoa ja ezin dugu ikusi, baina ostiral eta larunbatean 7:30etan eskainiko dute emanaldia Asier Ormaza eta Joseba Apaolazak, eta igandean berriz arratsaldeko 7etan. Orain arazoa, Oihana, badakizu zein izaten den. Aukeratzea. Aukeratzea. Bai, batzuetan gehiegi da, baina beno, agian gaur batek egin dizu horrela, ai, hau gustatuko litzaidake eta agian ezin dut, baina datorrenean ikusten duzunean badakizu, ah, ba, begira, hau, ez, ez dakit. Bai, horrela, Bai, ez da? horrela izaten da, eta aizu, zorionez, Euskal Herria nahiz eta ez dugun behar bezainbeste ezagutzen, distantziak ez dira hain handiak, eta zuk ikusten baduzu, Hori ere egia da. Ba, ezin izan nuen joan, ba, ez dakit gaur gertatu zaidana, bihar gertatuko zaidan, ez gaur da, loreen hizkuntza Ah, bai, dagoela hori trosan, gaur ezin dut joan, baina agian egongo da hemendik aste batzuk barru, ez dakit, Asteasun, eta joan daiteke Asteasura, Hori da. Ikustera. Aitzaki polita da, antzokietara joateko turismoa egitea. Hori da, hori esan behar nuen. Eta bide batez herrian bertan ere lehenago junezkeo bisita dezakezu, eta bueno, egin daitezke gauza asko, ez da? Noski, ni noiz edo noiz joan izan naiz zinemara, nahiz eta nere herrian eduki pelikula hori, Zarautzeko Modelo aretora, ze plana egiteagatik. Ah, gero ba ibili han hondartzan paseatzen edo han inguruko tabernak ezagutu eta pelikula bat ikusi, beraz, egin daiteke plana osatu, zea, ba, horrelako hitzordu baten aitzakipen. Bai, bai. Hariak, gurasoen hariak, halabeharrarena, norbere gorputzarena. Hariak, lagun minen hariak, Behaztu. Baina iritsi zaizkigu goizeko 11:30 eta gure eguneko azken gonbidatua aurkeztu behar dizuegu ziur naiz. Bera ere ibili izan dela arte eszenikoen hitzorduen aitzakiarekin antzoki batetik bestera. Kasu egiten, hariekin korapilatzen. Nagore Gonzalez, aktorea. Txikitatik izan du aktore izateko grina. Behintzat, handitan zer izan nahi zuen galdetu eta gogoratzen duenetik beti esaten omen zuen aktore izan nahi zuela. 12 urterekin Euskaraokean parte hartu eta hori izan zen oholtzarekin izan zuen lehen harremana. Eta akaso, aktore izan nahi izatera ere eraman zuena. Irudimen handiko pertsona izateak ere ziur asko lagundu diola. Batzuetan atezuan, besteetan lasaieran. Berak dioenez, oso naturala izan zen aktore izateko bilakaera, eta 17 urte inguru zituela Galtzerdi Teatrok eskainitako ikastaro iraunkor batean izena eman zuen eta ondoren, arte ederrak, ez barkatu magisteritza ikasten hasi zen. Antzerki eta ikasketak uztartu zituen, izan ere, Galtzerdin hasi eta urtebetera bere lehen lan profesionala eskaini zioten, Betizun. Ingurukoen babesa beti izan du aldamenean, eta ordutik trebatzen eta aktore lanetan aritu da. Ohartu ezetz, ez dela haririk. Denetarik landu du, ahotsa, gorputza, txotxongiloak, antzerkia. Azken batean, interprete izateko guztietan trebatzea ezinbesteko ikusten du. Magisteritza ikasketak ere burutu ditu, honekin guztiarekin batera. Goenkale telesaila izan zen bere lehen harremana telebistarekin. Paola italiarra gorpuztu zuen bertan, eta zineman ere parte hartutakoa da. Hala ere, antzerkia da ziur aski gehien ezagutzen duen arloa. Bertan, lan askotan ikusi ahal izan baitugu. Eidabe konpainiaren Kanpano Lue, Txapela buruan eta dantza munduan, Mari eta Gaieta fabrikan, Amaman, Irrifarren ondarean, Pez Linboren Harri Orri Arlanean, edota La Dramatika Erranteren, Altsasun, Festenen, R eta Jotan. Horrez gain, Bilboko Gau Zurian hainbat egitasmotan ere parte hartu du, Nano Teatron esaterako. Ez dela ezer. Momentu honetan La Dramatika Erranteren R&G, gero galdetuko diogu nola esaten den, Goiuri hau zuri gustatzen zaizu lana batetik bestera dabil. Romeo eta Julieta gurera ekarri dituzte, Maria Goirizelaiaren estilo eta gidaritzapean. Eta honi buruz esan bezala galdetzeaz gain, bere ibilbideari ere errepasotxoa emango diogu. Ongi etorri bigarren kafeko kafe hutsera, Nagore Gonzalez. Kaixo, egun on. Egun on, Nagore, guk kafe hutsa deitzen diogu tarte honi, eta galdera serioak Oihanak egiten ditu. Sarrera serioa egin duzun bezala, oso polita. Baina nik bi galdera egin behar dizkizut Nagore, bigarren kafeko gonbidatuei egiten dizkiogu. Eta nik biak botako ditut, baina zuk bat aukeratu behar duzu erantzuteko. Orduan, galderak dira. Lehenengoa da, etorriko balitz orain, zinema zuzendari bat, zuregana, eta esango balizu, Nagore, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Kontatu dezaket soilik zure bizitzako etapa zehatz bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenukeen gero ikusteko, pelikula batean islatuta. Hori da lehenengo galdera. Eta bigarren galdera da, ea nola gustatuko litzaizukeen, nola irudikatzen duzun behintzat zure hileta, zure funerala. Beraz, esan bezala, nik bi galdera hauek bota ditut, eta zuk aukeratu behar duzu zein erantzun. Ez da beharrezkoa biak erantzutea, ze gainera zure aurpegia ikusita, badakit bigarrenarekin susto hartu duzula. Kaixo, egun on. Lehenengoa aukeratuko dut, ze nik bigarrenarekin kriston negazioan bizi naiz, ni ez naiz hilko, orduen hori ez da posible erantzutea. Lehenengoan, beitu, hor gogoratzen dut nik 14 urte nitueneko uda hori. Oso garri interesgarria daude, dago herria, dago, ez dakit, gaua, dago lehenengo maitasuna, daude lagunak, dago hor gazte bat super, hor, enpoderatua, eta hori aukeratuko nuke. Ze ona, eta bide batez esan behar dut, denboraldi hontako erantzun originalena eman digula hiletaren galderarako, nahiz eta ez duen erantzun nahi izan, Baina ze izan da, bai. Bueno, denboraldiko ez, bigarren kafea hasi zenetik, ez digu inork esan orain arte, ez dela hilko. Beraz, erantzun originalena Nagorerena. Oso ona, bai. Nagore, nik pixka galdetuko dizut, banekienez, oroitzapen horiek badituzula zure ahizparekin ere oker ez banago, ez? Herrira eta joaten zinenekoa, nola ibiltzen zineten ere jolasean eta bar eta antzerkiari dagokionez, ze oroitzapen dituzu, nola gogoratzen duzu? Herrian ere aritzen zinen antzerkia egiten, edo etxian, edo nolakoa zen Nagore? Lehen aipatu duzun euskaraokeko hori, ez dakit nondik atera duzun, baina nik beti pentsatzen dut egunen batean ETB-ra baldin banoa, alkarrizketa bat egitean, igual, tarte hori errekuperatuko dutela eta Eta botako dutela, ez da, bai, hemeroteka. Izango dela. Ze, nik hori badaukat grabatuta, baina VHS-en, eta nola aspaldidanik ez daukadanez bideorik, bideoa erreproduzitzeko katxarroa, orain dela asko ez dudala ikusten. Eta Gustura bai, ikusten berriz. Bai, bueno, garai horiek osea, ni enaz, osea, enaz ume horretako bat, antzerki tailerrak eman duena txikitatik, edo ez, beti, istorioa kontatzeko edo jolasarekin harreman gehiago duten, ekintzak egin izan ditut. Osea, pentsatu gabe antzerkian ari nintzela edo hori, edo oholtza baten gainean ari nintzela, adibidez, euskaraokeko, txapelketarekin bezala. Eta orduan ze momentu izan zen zuretzat esan zenuena? Nik aipatu dut 17 urterekin galtzerdirekin ikastaro iraunkor bat egin zenuela edo, ez dakit hor ikusi zenuen, hala, hau benetan gustatzen zait eta, bueno, saiatuko naiz hemendik, edo aurretik ere, edo zein izan zen hazitxo hori pixka bat agian, hola, indartsuagoa edo izan zena. Hor, bai, izan zen 17 urte nituela hor gaitzerdirekin, gaitzerdi da, ez galtzerdi. Galtzerdi esan dut. Hasi nintzela, bai, eta esan duzun moduan bai, arte ederretan hasi nintzen ere bai, karreran hasi nintzen, eta bai, han esaten zuten beti artista bat, igual artista plastiko batek duela behar hori sortzearena, egitearena, eta ezin dela horretatik aldendu. Eta nik ez nuen horrelakorik sentitzen arte ederretan. Osea, ez eskulturarekin, ez pinturarekin, eta paja baten bat bezala, ulertzen nuen nik esaldi horiek, ez? Baina gero, osea, nola, banijoan, antzerkiko bide hori jorratzen, hor konturatu nintzen ni hor neukana nik Maizu horiek esaten zutena, ez? Antzerkiarekin lotura hori neukala, antzerkiarengatik ez nintzela aldendu nahi, eta hor zegoela nere fortea edo nik mugitzen nauena. Begira, nik esan dut bai, arte ederrak, egia esango dizut. Leku baten ikusi nuen arte ederrak, beste baten magisteritza eta gero zurekin lan egindako pertsona bati galdetu nion. Barkatu, Nagorek zer ikasi zuen? Eta orduan bat batean berak esan zidan, bukatu zenuela edo magisteritza, eta orduan horrekin geratu naiz. Eta esan dut, ai, gaizki ez dut aldatu hau. Orduan, baina hori bai, esan dit, zoragarria izan zela zurekin lan egitea. Ze polita. Bai, nahi baduzu aipatuko dizut ze lanetan eta ea asmatzen duzun. <laughs> Zein den pertsona hori, non dago? Mari eta Galleta fabrikan lan egin zenuten elkarrekin. Ah, bai, edo Ainhoa Artetxe edo Itxaso Paia. Ah, ba, bueno, eta Taniak ez al zuen zurekin lan egin hor. Edo Taniak, edo Bai. Olatz Gorrotxategi. Osea, claro, Tania ere bai, claro, Tania aurrerago sartu zan, bai, joe. Bai. Ba, Tania. <laughs> Tania izan zan. Orduan, begira, arte ederretatik begira nola bideratu zenun. Orduan, antzerkiak bai ematen zizula ez da zeozer berezia. Nik esan dut telebistan aritu zara, ez? Bueno, Goenkalek eman zizun lehenengo aukera telebistan, Paola italiarraren paper hori antzezten. Zer izan zen zuretzat horrelako telesail batean hainbeste urte, ez? Hainbeste urte, pantailan zeramatzan telesail batean sartzea, italiar baten papera egitea, nola bizi izan zenun lehen esperientzia hura bertan? Ba, hori totala izan zen, ze beitu, ni aurkitu nintzen 22, 23 urtegaz, arte ederrak ikasi nituela eta antzerkia egiten nuela. Orduan esan nuen, gosea. <laughs> Ikasi behar dut zerbait praktikoa egiteko hor, koltxoi bezala, ezta? Eta hasi nintzen magisteritzan, baina beti, ez nuen iparra galdu nahi, nere lehenengo aukera beti izango zala interpretazioa, ez? Eta orduan, castinga egin nuen, baina nik neukan lotuta magisteritzako azkenengo urteko Erasmus bat. Ai, Eta ama. orduan hor, bat batean zan como, beh, ze ni joango naiz Erasmusean doa. Eta bat batean zan como, ez galdu iparra. Eta, oso polita izan zen, ze nik castinga egin nuen pertsonaia polaka zen, Agnieszka deitzen zen, eta hor eduki ninduten uda osoa, ai, baina zuk esan, ba, eta nik, baina esan zerbait, baina joango zara, pues depende zer esaten didazuen. Eta bat batean azkenengo deia izan zen, Nagore, barruan zaude, baina, ja, ba, eta nik esan nien, bai, baina ni ezin naiz izan polaka, ez? <laughs> Eta orduan esan zuten, hori da, ezin zara izan polaka ze polaka ez dozu ematen. Izango zara, hau, italiarra. Eta orduan nola izan zan. Oso gustura egon nintzen, azkenengo denboraldian egon nintzen, baina, horre esan zuten Goenkale amaitzen zela. Eta orduan, gustura, ze aukera hori izan nuen, baina pentsetan dut be bai agian luzatu ahal izango izan zela, baina nola amaitu zen, ba amaitu zen. Begira, gaur ez, giltzekin ere etxea amaitu da. Bai, <laughs> Aipatu dugu. Ostirala da, Ostirala amaiera. da, amaiera. <laughs> Eta antzerkiaren ibilbidera pixka bat salto egingo dugu. Azken urteetan, ez da, La Dramática Erranteren hainbat lanetan egon zara, Maria Goirizelaiaren zuzendaritzapean, Altsasune ikusi zintugun, Festenen ere bai, eta orain nola ahoskatzen duzue azken lana? Zuk esan. Bueno, ba, R and J edo Romeo eta Julieta edo nola egiten duzue? Nik Dana R eta J deitzen da, baina inork ez du R eta J esaten, ez da guk ere. Osea, <laughs> esaten dugu Romeo eta Julieta. R eta J deitzen da, ze lanaren barruan Romeo eta Julieta pertsonaiaz aparte, beste bikote garaikide batzuk daude, R eta J iniziala dutenak euren, izenatan. Adibidez, Raul eta Jimena, edo Rosa eta Jara, edo Roy eta John. Orduan, ez da bakarrik Romeo eta Julieta, baina, ez zaigu irtetzen R eta J deitzea. Ados, ba begira, orain ja, hemendik aurrera guk ondo esango dugu, eh? Nik ja kontuan izango dut eta R eta J esango dut, beti agendan aipatzen zaituztedanean. Konta iguzu pixka bat, nolakoa izaten den La Dramática Erranten lan egitea, Altsasu adibidez, ez? Arrakasta handia izan zuen lana izan zen, ez zineten hemen bakarrik egon, estatu mailan ere izan zineten, nazioartean ere egon zarete. Konta iguzu pixka bat nolakoa izan zen horrelako lan bat, ez? Holako gai sakon bat, herrian eta oihartzun handia eduki zuena, hori guztia oholtzara eramatea eta jendearen erantzuna edo. La dramatikarekin lan egitea plazer hutsa da, familia garelako, Ane Pikaza eta Maria Goirizelaia lagunak eta familiak ditudalako, eta eurek sortu duten ekipoa ja familia garelako. Hori alde humanotik. Gero alde artistikotik, niri iruditzen zait, beraien lanek beti daukatela osagai soziala, ez? Edo pil-pilean dagoen gai bat, edo, bueno, beraiei zuzen eragiten dien gaiak lantzen dutela. Eta, bueno, eta gero, artistikoki, visualki, edo, bueno, beste elementu batzuk ere oso erakargarriak, eta, bueno, niri gustatzen zaidan antzerkia egiten dute, eta ni oso afortunada da, ez dakit zelan esaten dan, sentitzen naiz etxe horretan lan egiteagatik. Altsasuren kasuan, kasua bereziki, bueno, gogorra izan zen, ze, bueno, alde batetik hate handia jaso genuen, baina bestalde horretaz aparte, eta horrek bere garrantzia duela, baina horretaz apartea, kontatzen ari ginen gaia, benetazkoa zen, eta familia horientzako momentu hasi ginenean, gero ja joan zen diluitzen, nahiz eta pentsatzen dudan hori inoiz ez dela ahaztuko eta beraien bizitzako parte garrantzitsua dela, baina momentu horretan oso, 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 oso gertu zegoen, batzuk oraindik kartzelan zeuden, eta, bueno, erantzukizun handia ematen zigun, gai hori plazaratzen. Eta hori esan dezaket. Baina gero jendearen erantzuna, adibidez, nolakoa bizi izan zenuten? Pentsatzen dut, lekuaren arabera eta ezberdina izango zela. Baina oro har, zerekin gelditu zinen zu? Ba, ni gel-, osea, izan za-, osea, gizarteko parte batek gure kontra egin zuen oso gogor, eta horrek ekarri zuen gizartearen beste partearen maitasuna, biderkatzea, eta bizi izan ditugun momentu batzuk oso bereziak, bai, Altsasuko familien parte batzuengatik eta gerturatu direla gurera, nolabaiteko eskerrak edo ematen, beste batzuei, pues, ez daude ados edo ez zaie gustatu, familiak ere, ez dira, eta elkarte batean zeuden, baina euren artean ere, ezberdintasun asko daude. Eta gero, egia da, Guardia Zibilen parteko familien, berririk ez dugula izan, baina adibidez, etorri izan zaizkigu Guardia Zibilak, etorri izan zaizkigu Polizia Nazional, osea, bueno, izan dugu, bueno, ideologikoki oso urrun dauden pertsonen, hitzak izan ditugu beti ere gurera hurbildu direnak, ze ere gure Altsasuren inguruan asko egin dute berba Altsasu ikusi barik. Orduan, esperientzia oso berezia izan da, eta eraman gaitu leku, osea, hori ez dugu berriro biziko. Ze hori izan zan Altsasu bat, eta eraman gaitu leku batzuetara, eta eragin batzuk sortu ditu, edozein R eta J-ak eragiten ez dituena, adibidez. Ba, konta iguzu pixkat R eta J, aipatu duzu, ez, izenburuak, ez duela bakarrik erreferentzia ez diela egiten Romeo eta Julietari, beste esan duzu bikote garaikide batzuk ere badaudela. Nola izan da, sorkuntza hau? Eta egia da, la Dramatika Erranteren edo, bueno, lan hauetan behintzat bakoitzak pertsonaia bat baino gehiago antzezten duzuela. Ez dakit kasu honetan ere hala den, uste dut pertsonaia bat ere batek baino gehiagok antzezten duzuela. Orduan, konta iguzu pixka bat zer topatuko dugun R eta Jotan. Bueno, ba, orokorrean, ikusleak ikusiko du, Shakespeareren, amodio romantikoaren eta tragedia horren istoriotik. Ikusiko du hortik, baina be bai ikusiko dau gaur egun garaikideak diren eta lotura emozional ezberdinak sortzen dituzten bikoteak, ikusiko ditu hiru konkretuki. Ere ikusiko dau, Romeo eta Julietaren historiaren arko osoa, eta berton ikusi ahal izango ditu mitikoak diren eszena batzuk, adibidez, maskaren dantza, balkoia, pozoiak, baina erdian izango ditu hiru bikote garaikide hauen bidaia, eta bikote guztiek izango dute bidaia, hau da, lotuko dira, biziko dute, edo ez, eta hilko dira. Romeo eta Julietaren kasuan heriotza literala da, baina bestean, Mariak planteatzen du zuen zelan hiltzen den gaur egun maitasun. Oh, begira. Eta nola lantzen dituzu zuk pertsonaiak, Nagore? Nondik abiatzen zara pertsonaia horiek sortzeko garaian? Bueno, esan duzun moduan, gaude ja erdi ohituta 17, ez dakit orain dela zenbat ez dudan egiten antzezlan bat non daukadan, ai, nire arkua eta zertzen naiz, eta, ja, osea, daukagu hori, baina, fun, etengabe, eta dituzu 2 minutu hori defendatzeko, ze hurrengo hori Altsasun ere gertatzen zitzaigun. Bai. Hurrengoan ja zara beste bat, Julietak, ez dakit zenbat Julietak ditugun, ia, 5 gara, eskenatokian Egoitz Sánchez, Aitor Borobia, Ane Pikaza, Luis Michelena eta ni, eta bostok pasatzen gara Julietatik, edo ia ia bostok Romeotik, eta hori, beti bezala, bakoitzaren egia bilatuz, eta zer behar duen eszena, eta non dagoen konfliktoa, bueno, aktoreon gauzatxo horiek. Zaila izaten da hori batetik besterako aldaketa horiek burutzea, edo bueno, ja ohituak zaudete esan duzun bezala, ez? Azken, pieza hauetan eta tokatu izan zaizuelako horrela egitea. Bai, nik orain, ohituta nago, la verdad. Da como, ez dakit, dena entrenatzen dan moduan, hori entrenatzen da, eta bai, daramagu, ez dakit, 5 urte, Altsasutik hau egiten. Orduan, osea, beste gauza batzuei egiten diezu kasu. Osea, kontzentrazioa izan behar du asako, eta ezin zara sartu eszenara erdipurdi. Sartu behar zara asako, ze pasatzen bada trena, horiek 2 minutuak edo minutu erdi badoa, joan da. Eta Bai. kontatu, ez daukazu, hurrengo eszenan, bai, no, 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 se fue. Bai, Orduan, zure kasu. Labana, osea, labana ginen artean, hola. Hor ikusten zaitugu beranduxeo iristen da irudia eta nola egin duen labanarena. Ez dakit ikusi duzuen, baina ados. Aipatu dut nanoteatro izeneko esperientziaren bat ere izan duzula eta oker ez banago da publiko bakarrari antzerkia egitea edo. Edo ikuslego bakarra. Lehen esan duzunean, ez nahi, ez nintz, osea, ez dut harrapatu, baina eske hori izan da, osea, izan zan Gauzuri batean, tarte txiki batean egin genuen proiektua, eta deitzen zen 7 minutu. Eta ziran Bilboko 7 pertsonaia historiko, ni nintzen, Bilbon badago grua gorri bat oso handia, eta deitzen zaio la grua Carola. Hor, Euskalduna jauregiaren inguruan dagoena. Eta horrek hartzen du izena Carola izena zuen neska batengatik. Eta orduan hori, ni nintzen hori. Eta ginen, sartzen zan pertsona bat edo bi edo hiru. Eta niri emoten osten, kriston apuroa. Ze pertsona bati aurrez aurre begietara kontatzea, batzuetan jendeak pentsatzen du, joe, 1000 pertsonen aurrean antzez, ez, hori errezagoa da, ze 1000 pertsonen aurrean igual ez diozu inori begietara begiratzen. Baina hor zan, ez zegoen ni trampa ni karton. Eta gero bai, zan como gehiago horrek, bilurrak izaten dituzunak abstraktuki edo, bizi baino lehen. Gero, pues, zaude hor eta egiten duzu, eta ez ondo joan zan, eta, bueno, baina, bai, hor, nire etxean pentsatzen nengoenean zan como, ai, que vergüenza. Baina ez, gero, ondo be, bai. Gero gainditzen da hori, ezta? Ja. Zer da zuretzat, oholtzara igotzea? Zer suposatzen dizu edo igo aurretik ze bizipen edo ze gorputzkera izaten duzu? Ba, da errito bat, ez? Lehengo egunean batek esan zian, zure lagunak dio superalemana zarela aktore bezala, ez? Eta pasan astean esan zidan. eta pentsarazi nau, egia da niri gustatzen zait, ba, pues bueno, nire erritotxoa izatea, lagunekin egitea, ba, grito de guerra, edo beroketak ez dakit nola, eta gauzak jartzea ez dakit nola. Ba, horrek ematen dit ziurtasuna amildegi horretara botatzeko. Ze, eta dana lotua egon, beti da amildegi kutsu bat dauka, eta gero zu nolakoa zaren ere horrek zerikusi asko dauka. Ze, bueno, zure nortasuna bada oso, ba, beti pentsatuko duzu puta ama bat zarela, baina igual kontrakoa bazara beti pentsatuko duzu, ai, hau ez dut egin ondo. Osea, hor, pues puntua, bakoitzak bere puntua hartu behar du, bere neurria hartu behar dio bere nortasunari, eta gero, konfiantza izan zure lana eginda dago, kideak aurrean dituzu, eta, bueno, irtengo da. Asko gustatu zait amildegiaren kontzeptua. Bada amildegia, eh? Bai, gainera ez, biluzten zara hor noa eta guztiarekin, eta galdetu nahi nizun, aipatu duzulako ez, segun zu nolakoa zaren, ba, exigentzia maila gehiago eskatzen diozu zure buruari, edo epaitu egiten duzu zuk asko eskatzen diozu zure buruari, zorrotza zara zure buruarekin? Bai. Ni lanean ari naiz. Ni oso zorrotza naiz eta ni nire buruarekin, eta askotan hori ba, impostorearen rollo horregaz, ez? Orduan, pues bueno, ari gara lanean, eta sinisteko, hori, hor gaudela eta Eta merezi duzula. Hori da, hori da. dela. Hori da. Eta R eta J aipatu dugu, ez dakit eskuartean momentu honetan beste proiekturen bat edo aurrera begirako zerbait kontatu daitekena ba ote daukazun guri hola, bueno, ba, kontatzeko. Bueno, R eta J gaz, oin de feriara goaz martxoan, eta hor ia, ba, estatu mailan, zerbait irtetzen zaigun, eta gero horretaz aparte, ni, ba, rodaje txiki, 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 txiki bat daukat, udabarrian, baina ezin dut esan ezer, pentsatzen dut. Eta gero, ba, hori, pues, gauzak sukaldatzen. Sukaldatu esaten duzunean, prozesuaren hasieratik esan nahi duzuk ere idatzi egiten duzu eta zeo zer hola eskuartean idazten ari zara? Bai, no, osea, ari naiz hor animatzen naizen saltoa ematen. Hor ere beste amildegi handi bat dagoela esango zenuke. Bai, eta bestetik esan dudanagatik eskura doa, ez da, norberarengan sinistea, zer esango zenioke zure esperientzia duen bati, joe, ba, 20 urte daramatzazu, zergatik ezin duzu zerbait, osea, orduan horretan, en el empowering, hor gaude, lanean. Bai, horixe aipatu behar nizun, ez? Ibilbide luzeko aktorea zarela, baina esan duzu impostorearen sindromea, ez? Aipatu duzu hortxe, dagoela agian. Bai, sentitzen duzue, nahiz eta lanean daramazun, honetan, urteak, eta hala ere sentitzen duzu batzuetan hori? Bai, baina hori da barneko prozesu bat, nik uler, osea, nik pentsatzen dut, beste bat, beste nortasun bategaz, eta nik daukadan ibilbidearekin, agian egongo zan, bere buruari lorak botatzen une oro. Porque ibilbidea badauka. Osea, ni, ba, osea, hori be ez dut ondo ikusten, esan nahi dut, bakotxa egon behar gara pixka bat zentratuta. Baina hori nire ez gutxiesten, ez flipatzen, ez? Hor, bakotxa bere lanarekin hor dago, osea, hori hor dago. Bai, nik uste dut. Nire fermentua eta nire ibilbidea eta nire curriculuma. Guztiz ados nago zurekin, bai. Eta aipatzeko, bueno, bukatzeko, ze ja 12ak hortxe bueltan ditugu, esan duzu de feria, de ferian egongo zaretela R eta J-rekin, de feria badakigu ba Donostian programatzaileei zuzendutako, ba, bueno, feriatxo bat da, gero hortik emanaldiak ea beste leku batzuetan eta ateratzen diren, baina egia da ikuslegoa ere arrunta, esan nahi dut gu ere, joan gaitezkeela. Ez dakit sarrerak eta nola dauden, baina bestela emanaldi hau Ikustera nola animatuko zenuke jendea? Zer esango zenioke norbaiti R eta J ikustera joan dadin edo? Ba, nik uste dut R eta J gauza bi dituela, ba, ikusteko interesgarria direnak. Alde batetik, nik uste dut beti ematen digula gustito hori ikusten dugunean, berbizitatzen dugunean klasiko bat, ez? Osea, umeak bezala beti pelikula berdina ikusi nahi dutela, guk, pues, de repente un Bernarda Alba edo Romeo eta Julieta bat ikustea ematen digula gustillo. Eta bestalde, ba, ez, zelan moldatu dugun hori, ikustera ere visualki uste dut nahiko interesgarria dagoela. Dago bideoa ere badago, zuzenean egiten dugun bideo bat, gero argiztapena eta, bueno, soinu aldetik ere potentea da, tekno asko dago, eta jantziak ere oso erakargarria dira, eta, bueno, uste dut artefakto potente bat egin dugula eta dagoela guai ikusteko. Exigentea omen da publikoarentzat, ze nola egiten ditugun salto hauek bai pertsonaiaren inguruan, baita historia ezberdinen inguruan, exigentea omen da, baina, bueno, nire aholkua da beti ez dela dana ulertu behar, esan nahi dut. Joan, zabaldu burua eta arima eta utzi sentitzen eta, bueno, gero, garagardo batekin komentatzen duzu ondokoarekin eta hor ba dudak edo sentipenak askatzen dira. Ba, ze ederra, ez da, senti dezala jendeak bizi momentuan, eta eskerrik asko Nagore gaur gurera hurbiltzeagatik, jarraitu lanian, zure gauzatxoak ere sortzen, guk hemendik babes guztia eta animo guztiak, horretan ere amildegi horren aurrean aurrera egiteko, eta mila esker gurean izateagatik. Esker zuei, neskak, super gustura egon naiz. Agur. Aio. Ekaitzak, bi hankatan edo launaka. Jarrita guzti dator ekaitza, epeldu ezina izango da hotza, epeldu ezina izango da hotza. Eta horrela goxo-goxo, Oihana, Eneko iritsi gara eguerdiko 12etara. Ba, bai. Ba, listo, bai, gaurkoz. Agurtu egin behar dugu saioa, baina gure entzuleei gogoraraziko diegu hementxe izango garela gu astelehenean, goizeko 10:05 buelta horretan, eta datorren astean ere hitzordu asko ditugula, beraz, entzule maite gu bagoaz, gure lankidek orain jarraitu egingo dute, baina astelehenean ikusiko dugu elkar. Agur Eneko, agur Oihana. Agur. Aio. Agur, agur, agur. Keep calm and bigarren kafea.